esaten genuena. Doktoregoa egiten dauden gehienak pozik daude egiten dutenarekin, baina hala ere erdiak denborarekin bere ilusio hori galtzen du. Zenbaki niri bintzat arduratzen nagoena da, ia 3 laurdenek, 176ak, astean 40 urte baino gehiago, 40 ordu baino gehiago lan egiten du astean zehar. 136ak laguntza psikologiko eskatu du, jasotzen duen presio hori aurre egiteko, eta 121ak bazterketa edo jasarpena jaso du. Batez ere, genero eta arrazaren inguruan jasotako bazterketak dira. Hau, doktor gaiei dagokiola. Wellcome Trustek, Erresuma Batuko erakunde oso potente batek, egin zuena antzekoa, baina ikertzaile guztiei zuzenduta, mundu batez ere Erresuma Batuko datuak jaso zituzten, baina baita ere munduko beste parte batzuenak, eta 175ak esaten duena dela ikerkuntzan sormena itota dagoela. Eta kontutan hartu, ikerkuntzan gauza asko asmatu behar ditugula. Imaginatu behar dugula etorkizuna nolakoa den oraintze bertan. Eta hori imaginatzea itota baldin badago, hor zer kezkagarria daukagu eskutartean. Baita ere, 150ak esaten du zehaztasuna garrantzitsua dela, baina zenbakirik hor kezkagarriena da, 125ak sentitzen duela presionatuta dagoela emaitza jakinak jasotzeko. Lehen esaten genuen hori, ez? Zure kontakizunari moldatzen diren emaitzak jasotzea. Eta oso gutxik uste dute metrikaen mundu hau onuragarria denik bakarrik 1,5ak. Eta gainera, 153ak esaten du metrikei garrantzi handiago ematen zaiela ikerketaren kalitateari baino. Orduan, pertzepzio hori nahiko edatuta dago. Hala ere, gehienak arro gaude egiten dugun lanaz, baina bakarrik batetik 3 ikusten du argi karrera honetan segurtasun bat dagoela jarraitzeko. Bi herenek ez dute edo ez dugu segurtasunek ikusten hontan. Eta 180ak dio, lehiakortasun honek, metriken mobila guztienek sortzen duena dela baldintza oldarkorrak. Eta ingurune pizkatzo bat gogorra. De hecho, hemen bazterketa 181 egotzen da. Eta 153ak ez dio jaso duela edo bazterketa edo jasarpena. Eta 120 eta handik bakarrik ere mat hitz egiteko pikesta dagoela. Hau da, isultasun poltza bat dagoela honen inguruan. Eta erdiak baino gehiago laguntza psikologikoa eskatu duela edo pentsatu duela eskatzea honi aurre egiteko. Bagabiltza hemen zer potoloa ikusten eta nazioartetik dator. Eta jakin behar dugu eredu emaitza hauek nazioartetik datozela, eta beti gaudela kanpora eta zer egiten dutenen eta zer ez duten egiten, hau kontutan hartu behar dugu ere. Bazterketa ez dut gurpila asmatuko esanez emakumeak historikoki zientzia bazterketa jaso dutela. Ez, hori, guztiok dakigu, kasuak daude piloka, baina egia da hemendik, behintzatu Euskal Herritik, bai EHUko kultura zientifikoko katedrakak, bai unibertsitatea.netek, bai Elhuyarrek lan asko egiten duela emakumeen lana biztaratzeko. Eta hori hemendik egiten dugu. Beti ere, nabaritzen da periferietetik hobeto ikusten direla. Baina, pasan azten uste dut esan dara, aurrekoan, Josu López Gazpiok aterazun artikulu bat zintzeka aieran, asaltzen nola COVID-19 krisiak, uste hau pikutare bidare duen, nolan emakumeak diren zaintzaz arduratzen direnak, garai hontan ikerketa gutxiago dabiltza egiten eta gutxiago publikatzen eta gizonak COVID-aren inguruan pilo bat. Eta berriro ere, etorri da virus bat eta denan kaskadrakorra jarri. Zeratik, igual aurretik gauzak ez duzeugurako hain ongi, ezta? Arrazikeriaren inguruan, egia da gu guztiak zuriak garela hemen Euskal Herrian gutxi gora edo gehienak, eta orduan hau ez dugula hain argi ikusten, baina interesgarria da jakita zen periferietan gertatzen dena da oso baliagarri ulertzeko zer gertatzen den, eta nolakoak diren gauzak. Eta George Floyden hilketaren ostean gertatu dana baita ere mugitu du akademia. Eta nitxurrek adibidez aterazun arrazismoarekiko artikulu bat bere momentuan, eta bertzeotu zuen bere justu horrein dela bihazte, baita ere Life dela aldizkari bat asko lantzen duena eredu zientifikonen arrazoi aurre egiteko
moduak hobetzeko eta argi izan zuen hobetu behar zutela. Eta pasaden asteazkenean egon zen mugimendu handi bat akademia anglosaxoian honen inguruan. Eta ikasleak eta zipakarrik doktore gaiak bitere bestelakoak kontatzen ze arazo egon diren jaso dituzten zuriak ez izateagatik. Eta guz hori begira egon behar gara. Adi egon behar gara zeren eredunik halako gauzak sortzen ditu. Baina egia da, hauetako gauza batzuk objektiboak dira eta gertatu dira, baina beste gauza batzuk subjektiboak dira. Pertzepzioak dira. Guk sortzen ditugun munstuak dira, guk sortzen ditugun paranoiak dira. Zeren beste eredu batzuk daude ere, hemen bizitzen. Nire gustatzen zaitazko artikulu hau, zeren aldizkaria oso ona da, metrikak eta parametroak begiratu, eta oso aldizkari ona da. Eta azaltzen dute artikulu hau bururatu zitzaiela pote batzuk hartzen puaf batean. Eta nire hau oso euskaldun eruditzen zait. Egotea leku batean zozer hartzen, eta zen, hau ikertu dezakegu. Eta estatu batuetan egin baldin badezakete, zagatik guk ez? Hor batzutan guk gure buruak mugatzen ditugu, ez? Hor batzutan sistemari kritik asko egiten dugula, baina da gure buruak baita ere mugatzen ditugulako. Argi dago adibidez, azken urteetan zientzia irekiaren inguruan gauza asko egin direla eta horrek bermatzen duela zientzia ona egitea. Eta irekia denean da zentzu guztietan, datuetara sarbideetara, hidrokloxikorinarikin gertatu den movida guztia izan da, datuak ez zeudelako eskuragarri. Eta orduan ikusi denean sartze horiek datu gordin horiek ez zeudela ikusteko moduan ja susmo guztiak atera dira, ez? Baita ere horrela zientzaren gauza garrantzitsu bat bermatzen da eta errepiko dizigarria esatea. Datu berdinak hartzen baldin baditu beste talde batek, gametza berdinak jaso lortu behar ditu. Hori alan da. Eta ez baldin badu lortzen da, zer hor izkutatu dalako. Eta guza bera, ebaluazioak egiterakoan, politikak erabiltzikaran, lanabezak sortzerakoan. Azken finean, irekiak egitea, askeak egitea, datuak eta metodologiak egiten duena da, fiskalizatzea asko sobetu nola egiten den ikerkuntza. Eta hemen bide oso interesgarri bat dago. Publikazioen kasuan, gertatu daiteke guza pizkatzo bat, eta ikusten gabiltza, ez dela inon eta orduan zuzendu behar dana, eta da ikertzaileak ordaintzen duela publikatzeagatik, eta orduan hor dirurik ez baldin badaukazu publikatzeko zer gertatzen da, ez? Hori batetik eta bestetik badaudela harrapakariak ditzen diren editorialak kalitatea berdin zaiela bakarrik nahi dutena da dirua lortu, ez? Eta orduan egia da bide berriak sortzen direnean batzuk beti aurkituko dutela moduren bat horiek fastidiatzeko, ez? Beste kontu bat da slow science, deitzen den mugimendua. Eta ikergazten, lehen aipatu dugun bezala, UEUk gaztentzat egiten duen egiten duen jardunaldia kongresoa, eskerrik asko, honekin zait. Eta iaz, Baionakoan hau agertu zen, patxadaz egiteko zintzaren hor poster bat clandestinoa, niri kontatu ziaten zen, niri momentu hortan Suedian nengoen, eta dirudienez jende gelditu zen eta esaten, bai, zeren honek egiten duena da zientzeri beste buelta eman. Onartzen da, zientziak badukala abiadura bat eta erantzun bat eman behar zaiola arazoei, baina baita ere zientziak argi luzekin jokatu behar duela. Patxadaz pentsatu ondo zeintzuk diren galderak, denbora hartu gauzak ondo egiteko. Eta azken finean, beti gabiltza ez da zer ordezkatu behar bezik eta dena osagarria izan daiteke eta onuragarria. Zeren ikuspuntu ezberdinak beti dira onuragarriak. Adibidez, Euskal Herritik PCR testekin ikusi duguna. Elkarlanean, oso euskalduna den eredu bat erabilita eta balioak erabilita. Elkarlanean, militantziaz, gizarteak behar bat izan duenean, abiadura handian erantzun bat eman zaio. Bertatik, bertoko arazo bateri, baina gainera globalki laguntu dezakena. Eta gainera den irekia esan zen. Zen protokolo irekia egin zuten, estandarra eta mundu guztiarentzat eskuragarri jarri. Eta orduan, hor, halako guztak bakarrik hemendik egin daitezket, zeren guk balio horiek baditugu barneratuta. Eta batzutan, lehen esan dudana, batzutan gure buruak mugatzen ditugu, eta ez da hori. Bezik eta batzuetan, dakigunetik eginda gauza honak egin ditzazkegu. Baita ere, COVID-19 osteko ekonomia ekologikoaren manifestu hori
akademiatik eta ikerkuntzatik mugitu da, eta zer ez da Euskaldunagoa baino manifestu bat mugitzea, sinadurak biltzea, eta honetan egia da, oinarria dela beste herrialdeetan gertatutako zer, baina hemen hor superpotentzia bat gara. Bakarka besti bat falta zaio, ja kit osoa edukitzeko. Eta guk baitere, gizartearentzat begira onuragarria da. Eta dena, elkarlanetik, eta guk ezagutzen ditugun guzetatik. Berriro ere ez, nola gure buruak mugak apurtzen ditugunean, gauza oso positiboak egiten ditugu ezagutzen dugunetik. Bloke hau bukatzeko, guk bizipenei garrantzia asko emango diogu. Zeren guzti hau, zenbakiak dira, gertaerak dira, baina jasarpena jason duena historia bat daukatzean. Edo poteak hartzen zegoena eta hori buratu zaiona historia bat daukatzean. Eta bere garaian Elgoiarren Marta Matsuri egin zioten elkarrizketa bat oso ona eta bere esperientzien oinarrituta dago. Eta niri titularra asko gustatzen zait. Eta da, gizarteak asko miretzi izan ditu zientzialariak eta hor mimatuen modura jokatzen dute. Eta askotan hor badaukagu arazo bat. Eta da, ez dakit, el señor de las moscas konplejo bat daukagun, edo zer den, eta agian ja errelkoa bukatzeko garaia da, txirrina jodu eta orain hasi bergara benetan lanean. Eta beste gogoeta bat, gurekin Agustin Arrietak publikatutako liburu oso interesgarria, betere gako asko daude, agian honetan filosofikoagoak edo abstraktuagoak, baina oso interesgarriak daude prozesu honetarako. Nire esku gustatzen zait, justu hasieran dago, 19. orrialdean dago, eta irudikatzen duen, basatzen duenean, zientzia ikusteko modu bat dela, itsasontzi bat dela, mugitzen dana, eta orduan eskifaiari, ikertzaileei buruz esaten du berak. Zenbaitetan, iruditzen zait, zientziakintzaren egungo egoeran, astu egin zaigula zehetasun hori, alegia. Eskifaiaren garrantzia, eskifaiaren zoriontasunaren garrantzia. Eta egia esan, ikusi ditugun zenbakiak ikusita, hori hala da. Eta agian, hasi behar gara, honi buruz baita eritze egiten. Eskifaiaren garrantzia, eskifaiaren zoriontasunaren garrantzia. Lan hau egiten, zoriontu zen bergara. Zeren bestela, nola sendatuko dugu gaixotasun bat, nola asmatuko dugu urrengoko errenovazio teknologikoa, edo nola humanitateak, nola ekarriko ditugu 22. mendera, psikologora joan behar baldin bagara lan hau egiteko. Baina gure dualitatean ez gara bakarrik euskaldunak ikerkuntzan, baita ere gara ikertzaileak euskaraz lan egiten dutenak, sortea daukatenak behintzat. Eta zekarpen egiten diogu euskarari. Eta hori ikusteko, ingumara jotzen dugu, aipatu dugu, inguma kudeatzen duen datu basea da, aurten 20 urte berteko ditu, eta koro ikusten baldin badigu, udazkenean jaia egin nahi dugu eta ospatu nahi dugu zeren merezi dute. Eta Marijelekin egon nintzen datuak kontestatzen zeren, ingumakona daukena da datuak irekiak direla. Eta lehen aipatu dudana, datu irekiak, nik ere usi ditzazket, lanabiz irekiak erabilita, eta orduan berarekin kontestatzen egon nintzen, eta ikasi genuen nola funtzionatzen duten datuek, nola ere usita barrez, eta dena irekia, oso berez, nahi baldin baduzu mini esperimentu bat, esperimentu honen barruan. Eta joera, berak izan zidan, argi ikusten dena da, kurba 2008an, azten dela jisten, 2008ko ekiziaren ostean. Eta berak esaten dit, esan zidan, justu orain, 2018 eta 2020 artean, badago, ez dela ondo ikusten hor tendentzia, baina bai, egonkortzen ari dela. Baina hor badaukagu zer pentsatu, zeren argi eduki, kororen ostean, beste ekizi bat jan dezakegula. Izan ere, iaz Estatu Espainol mailan egon zan Twitter deialdi bat, protesta egiteko, zientziarik gabe etorkizunik ez dagoela eta bar, eta orduan nik uste ja guzti ikerkuntza mundua mintzat, ja hasi garela ikusten ordenduko dugula. Eta ja 2018ko krizitik justo atatzen ginela, harri ginela euskarazko produkzio zientifiko-teknikoa, orain beste kolpe bat jaso dezakegu. Eta orduan, ja aurre ikusi behar dugu eta hasi behar gara pentsatzen nola egin honi aurrera. Izan ere, zailkatzen baldin baditugu euskarazko produkzio zientifiko-teknikoak ze motakoak diren, ikusten dugu gehienak artikulak direla. Baina baita ere, sarrera batzuk daudela, hor, sarrera puntuetan badude gora egiten duten puntu batzuk, eta dira 2015, 2017 eta 2019.
Eta adi egun baldin bazarete jardunaldiari badakizu zer gertatu zen 3 urte horietan, ikergazte. Izan ere, hau hartzen baldin badugu eta arloka jartzen baldin baditugu, 5 jakintza arloetan, gizar zientziak, gizarte zientziak, ikasketa teknikoak, osasun zientziak eta zientzia esperimentaletan banatuta, ikusten duguna da, Euskara zientifiko-teknikoaren ekarpenik handiena giza eta gizarte zientziak ematen diote Euskalari, besteek ez, eta pentsatu dezakegu zerretik izan daiteken, baina bai ikusten dena da, alde batetik, besteetan, 2015, 2017 eta 2019an pikoak daudela, zer eta ikergaztea dago urte horietan, baita ere, ikasketa teknikoetan joera bat ikusten dago orantz, agian aldirik zer esan dezake horri buruz, eta baita ere, osasun zientzietan ikusten dazkenen urteetan, agian osagaizek zer esan dezake horri buruz. Izan ere, ikergazteko aurkezpenak ikusten baldin baditugu, ikusten dugu gutxi gora bera, arlo batzuk mantendu dira berdin, baina gizarte ikasketak teknikoak bere egin dutela, baina gutxi gora bera egitura mantendu dute, ez? Eta horrek pentsatzen nik egiten didana ikustea da, arrobia badagoela euskaraz publikatzeko gaidana euskaraz zientifiko-teknikoak egiteko, baina gero zehose gertatzen da hor utzune bat dago. Izan ere, hau beste modu batetara ikusi dezakegu. Euskarazko tesiak begiratuta, tesikerren Eusko Jaurlaritzak egiten du, baina egutik kudeatzen dugu. Eta ikusten duguna da, nola gutxenaka gora egin duen, goia jo zuen 2018, baina hori izan zen legaldaketa bat egon zelako, eta orduan atera izan behar ziren tesi guztiak arrapalada batean, hori izan zen kaos bat. Eta hortik bera dago, eta orduan hori begiratu behar dugu zer gertatzen ari den, zer gertatuko den hurrengoko urteetan. Kontutan hartuta hori, kontuz, hori infizi bat agian pairatuko dugu, izan ere, nazioartean aipatzen ari dira, demora gogorrak datozela, bai doktore gaientzat, bai bere karrera azteratuko zen lehenengoko postokak egin behar dituzten entzat, orduan hau zendu beharko dugu ere. Eta ikusten baldin baditugu zintzuk diren gaiak, bai, giza eta gizarte zintzek dira, tesi gehienak ematen dituztenak euskaraz, baina beste arloetan ez da lehen ikusi dugun desproportzio berdina. Eta orduan, badirudi akademikoki badagoela potentzia bat euskaraz publizitzeko gero ez dana ikusten arlo batzuetan. Agian arlo horiek nola funtzionatzen duten arabera, ez? Momentu honetan arte, agian giza eta gizarte zientziak ez dutenez nazioarteko aldizkarietan ingelesez daudenak publikatu behar izan, euskaraz publikatu izan dute, baina beste arlo batzuetan ez da hori egon. Eta hori baitereko buruan, garrantzitsua da buruan edukitzea. Baina euskaldunak garen ez beti euskaraz egin nahi dugu. Ezin baldin bada formalki egin, behintzat ez formalki. Baina, ingurumako datuetan behizartzen da divulgazio formala, buiarren edo ikaian egiten dana, baina informala ez da inon ageri. Blogetan egiten duguna edo kontatzen dugun hori, ez da inon agertzen, ezin daiteke ikusi. Baina ezin dezakegu neurtu ere ez, orduan egin dezakeguna da zozer ezuzenekoa egin. Eta horretarako, da zientziat bota daukagu, Twitterren egiten duena da euskarazko zientzia jarrioak jaso, eta ikusi jendeak zer kontatzen duen zientziaren inguruan. Eta hola jakin batzuk eramaten ditu, zientzia, kultura zientifikoa, divulgazio eta emakumeak zientzia. Eta horren dela 5 urte, hasi izan esperimentu hori. Eta ikusten den lehenengoko gauza da, 2015ko maiatzean eta 2017ko maiatzean piko oso altuak daudela, zer gertatu zen orduan, bai, ikergazte. Eta gero baita ere, ikusten dena da, urtez urte, otsailean badagoela puntu bat igotzen duana gutxinaka. Eta otsailean zer ospatzen da, emakumea eta neskatoen nazioarteko eguna STEM-etan, zientzia, teknologia eta matematiketan. Eta nabaritzen da gero eta gehiago edatzen direla txioak, berez ez zuzena dela esan nahi dut, zeren berez abaltzen duzuna da mesuren bat. Eta pentsatzekoa da norbaitek zehoz idatzi duela, edo blog batean, edo bideo bat egin duela, eta zabaldu nahi duela, eta kaula horiek erabilita. Nik komentario txiki bat emakumeak zientzian egunari buruz. Askotan asko erdairetan idaitzeta daude, eta euskarazko tekaula jartzen diote. Nik interpretazio usten dizuet zuei. Piko altu horiek kenduta, kentzen baldin baditugu joera, nik uste dut argi dagoela goranzkoa dela.
gero eta gehiago zabaltzen direla euskaraz produzitutako zientzia gaiak informalak baldin badira ere. Eta agian, sistema nola funtzionatzen duen, edo agian gure buruagatik, horrela pentsatzen dugulako eta automugatu dugulako gure burua, egiten duguna da, divulgazio ez formalera edo forma ez formaletara jo zientzia hitz egiteko euskaraz. Baina, koro heldu zen. Eta berri denanka eskora jarri zuen. Eta ikusi duguna, gertuko komunikabideak, tokikomeko komunikabideak esan zuten, pilo bat hasi zitzaiela bizitak. Pilo bat, ikaragarria da. Eta gai zentekara zientzia zen. Zientziak ziren. Zer zen bakarrik birusa. Eta ez zen, zer egiten dugu psikologikoki, zer egiten dugu hezkuntzan, dena zen. Eta zientziak jarri ziren zentruan, eta euskaraz erantzun baten egon da. Baitere berriak gauza bere batu du. Bizitak asko igo direla. Eta berriak egin zuen zen, Ana Galarraga eta Miren Basaras jarri egunero, egunek gogorrenetan kontatzen zer gertatzen ari zen. Asko eskertu egin den zeo zer. Eta gainera, hori dela bi aste, azalean eraman zuten. Asko txalotu zen zeo zer. Zen azken finean, periferietan goza hauei asko zere garrantze gehiago ematen dugu. Eta goza hauek, zientziatik eman diogu euskarari. Baina euskaldunak, seguruago sentitu dira, erderetan ikortzen zenituzten gauzak, ikusiko zenuten, asko zere larriagoak edo azalekoagoak ziren euskaraz dagoena baino. Eta euskaldunok kiston sorte izan dugu honekin, baina ez dezan zeo zer kasualitatez. Bestik eta urte asko daramatzagulako divulgazio fina egiten eta hori lantzen, eta urte askotan erindako hori jaso dugu noiz eta kiekin beharrezkoa zenean. Eta nik uste dut gure buru itzalotzeko zer dela. Eta honen, eta blokenetan bukatzeko gogoetekin, ezkezin nuen Kepaltonak aipatu gabe utzi, zeren bere Baklitu Leizarragak gako asko ematen ditu. Nola zientzietatik euskara zabaltzen dugun, baina horrek bete kontekako tentzioak sortzen dituela, lehioako euskalkia eta abar, baina, klaro, gu petuta gaude anaforikoak erabiltzera, hizkuntza beste modu batetara erabiltzera. Orduan, hor badago zeo zer, ez? Eta gainerezke beharrezkoa da, zeren zientziak kontatzeko ezin dugu hizkuntza mugatu bat eduki. Bere arazo, bere zabaldu behar dugu. Eta molde berrak asmatu behar ditugu. Eta adibidez hori. Eta agian horregatik da, euskara formalean egiten zuenean, beti zuzentzaile bat dago, estiloa, ez da bar, eta bar. Formalean, bakoitzak egiten du alduena, eta askoz ere horregatik ere erosagoa da. Eta bestea da, guztak oso kurioso bat, Mastodon sare sozialean badago elegoz editutako irakurtzaile taldea. Eta proposatu zen egun batean, Angel Artzunderin itzuli zuzu begiak irakurtzea, dela, bez, itzulpengintzari buruzko entzaio bat, eta esaten duzu, eta egiten du biologo konputazional batek hori irakurtzen, eta nik ez nuke irakurriko berez, baina irakurtzerakoan konturatu nintzen, esaten zituen gauzarik gehienak, identifikatu eta sentitzen nintzela. Zeren, itzulpengintzak egiten duena da, hizkuntza batetik bestera itzuli, baina ikertzaileak beti gabiltza la euskaraz pentsatzen dugu, baina ingeles ez produzitu behar dugu, ingeles ez irakurtzen dugu, baina euskaraz lan egiten dugu, edo erderetan lan egiten dugu, eta gainera erregistroak itzultzen ditugu. Goza bat da erregistro zientifikoa, baina beste goza bat da divulgazioan zaudenean erregistro normal bat erabili behar duzula. Eta orduan, hor konturatzen zara, itzultzaile batek daukan arazoak, dituen arazoak zureak direla ere. Zer azken finean, euskaldunok daukagun arazorik handiena da beti itzultzen gabiltzala. Eta oso identifikatuta sentitu nintzen horrekin. Hauek izango lirateke datu objektiboak, edo sarte objektiboak. Baina esan dizuedana eta komentatzen duguna, guk nahi duguna da bizipenetan oinarrituta. Eta karo, oso erraza esan hemen etorri, datu batzuk eman, hau ondo dago, hau txartu dago, gogazen egarpizkatu bat egitera, eta baino besteak izatea bustitzea eta kontatzea gauzak, ez? Eta orduan ez etzile iruditzen. Eta gainera, karo, ze gertatzen da formatu honekin? Ba, orain, kaferako garai etorriko behar zela, guztiok gaudela pentsatzen, ai, kafea, eta norbaitek egiten du. Nik galdera bat daukat. Eta ez du galderarik botatzen, baizik eta bere diskurtsoa botatzen du, monologoa. Eta orduan esan du, nola bukatu itzaldea? Nik nire monologoa botatzen, nire gauzei buruz, zeratik? Ba, kongesu aldik eta kongesurik normalena, jardun aldirik normalena egin nahi dugulako, distantzian baldin bada ere. Baina, bueno, nola jendea deskonektatu daiteken YouTubetik, ez dut, edo loturarik ez daukan zeo zer kontatuko, baizik eta honekin lotura daukana, ez? Nire zenbakiak.
zientzian, hori da nire perfila, Google Scholarren bilatzen baldin banauzue. Zergatik Google Scholar guztiak dakigulako puztuta daudelako. Beste leku batzutan bilatzen baldin baduzun, zenbakiak apalagoak dira. H indizea, zenbat artikulu dituzun, zenbat zitazio jaso dituzun, nireak, kilikolo, normala, beste munduko ez. Eta euskaran, ingun marazoaz, bilatzen nauzu, artizarran baita aurkituko nauzu, baina niri bintzat sare sozial profesionalekin gertatzen zaitana da, abisoak altzen zaizkidara eta oso ondo, ez da bakarrik artizarra, da baita ere LinkedInin gertatzen zait, baita ere ResearchGateekin gertatzen zait, guztiekin gertatzen zait, uste dut, ja ikertzaiok egin bizi garela, ja beste sare ez. Eta nire ekarpena baita euskarari, uste 12 dokumento dabe. Ez da, bestelako ezer, eta esango duzu. Zuk? Bai, nik. Baina, zenbaki hauek historio batzuk dituztatzean. Ez ditut guztiak ekarriko, blogean negarzko egin dut eta nahi duenak irakur dezake, baina ekarriko ditut gako batzuk. Zientziari egin diodan ekarpena. Lehenengoa, tesia. Atzo 10 urte bete ziren tesia erakurri nuenetik. Eta Twitterren jarraitzen nauzuenak ikusi zenuten zen ondo ospatu nuen. Eta gaur, ez nago uste nuen hain gaizki. Tesia berritzaile izan zen, zeren euskaraz egitea gain, baina hori urrengo partean dator, izan zen biologia komputazionala erabilita inork egiten ez zuen momentuan, eta orain gaur egun eskatzen dizkidatenean informatikako masterrak eta barukitza esaten dut. Zer arraio eskatzen ari diazun, nik hau ikaski nuen Euskal Herrira, ez dakit zezabiltzen behin hau egiten. Eta bestetik betere gaia, gai oso arraro izan zen, baina denborak arrazoia eman dit eta garrantzitsua zen hori aztertzea. Zeren, karo, metriketan ikusten duzuna da, zenbat zitazio daukazun, ez dakit ez dakinot, baina tesiko muinaren artikulua, 10 urte ostean, zitatuta jarretzen izaten du. Eta Usune Martinezek esaten duen bezala, gure arloan artikulak 2 urteko biziraupena dute. Eta nireak oraindik dauka, bizirik dago, zergatik, egin zuen ekarpen handia darako. Metriketan ikusten da, ez, baina hori hala da. Ez da kuantitatiboa, baina bada kualitatiboa. Zer gertatzen da, nik askotan pentsatzen dutela, ingelesek out of the box deitzen duten. Hau da, niz naiz guzarrontak egiteko gai. Nik guzarraroak egin behar ditut, zeren zientzia guzarraroetan oinarritu behar da. Zeren egiteko zer burokratikoa edo normala ez duzu guzti hau egiten. Ez dauka zentzurik. Eta baita ere, neurtzen ez den beste guza bat da ze ekarpen pertsonal egiten duzu, ze giro sortzen duzun lan egiterakoan. Hori ez da inon agertzen. Baina bai zurekin lan egiten duten pertsonekin. Eta azkenean, gertatzen zaidana da, nirekin lan egitea oso erraza dela. Eta nire menpean egon diren ikasleak eta bar, azkenen lagunak bilakatu direla. Eta niretzat hori oso garrantzitsua da. Azken finean, zure dependentzia bat dauka zurekiko pertsona hori, eta ez da zutaz kokotean ez du zutaz kokotean bukatzen bezik, eta kontekak esaten du, pertsona hau merezi du. Eta evidentemente, badago nire beste ekarpen bat oso garrantzitsua dana, kafe pintzoa. Azalduko dut. Ia 18 urte ostean azalduko dut. Hau da metafora bat zientzia normalizatu behar dugula esateko. Zientzia beste gai bat da. Gure bizitza oso pertsonala, bizitzan eragin handia daukan eragin handia daukan ofizio bat da, baina oso garrantzitsua da despejatzea. Eta noiz bat ondo hori ezagutu baldin bat dugu izan da, orain. Itzialdiak faktura asko pasa dizkigu, honetan lan egiten dugu noin. Zeren ez genuen deskonektatzen, eta nik uste dut hori oso arriskutza izan dela guretzako. Eta ezin ateratzea, paseo bat hartu, kafe bat hartu, lasai egon, momentu batzuetan oso gogorra izan da. Eta blokeoak izan ditugu. Eta laire guzak atera ditugu aurrera, baina beti, kafetpintzoren ideia beti da, blokeatuta zeudenean, lasai, atera, despejau, eta jarraitu zure lana egiten. Euskarari dagokiola. Egia da formalean, gauzarik potoloena tesia dala. Hori da egin dudan ekarpenik handiena. Baita ere, Luiarren gumiatzen autenean gauzak edaztera, eta baita ere egun egin ditugun ikastaroak eta bar, ez? Baina, karo, tesiak baduka goza bat, eta da, Koldo Mitxelena saria jaso zuela. Ekarpen handi bat egin zuela hizkuntzari. Bale, kuantitatiboki berrere ez dut asko egin, baina kualitatiboki bai.
Eta hemen, barkamen eskatu behar diot nekaneri, zen guri hendik zordiot liburu bat, lanen gabiltza eta aterako dugu. Gehienok ezagutzen duzue eta bakizue nirean ez formalean. Euskarari nire ekarpena beti da izan da ez formalean. Kafepintzoak zabaldu zidan atea lehenengoko ziotesiko hitzaldia emoteko, eta horrek ate asko zabaldu dizketzen, gauza hauek modu normalean egiteak baita ere jendearen atentzioa deitzen du, eta esan den, bale, tipo honekin hitz egin daiteke eta kontatu daiteke. Gainera garai hortan, kazeta jaia eduki genuen zuen imatzainek bideratuta, eta orduan sortu zen da zientziat, eta lehen ez dizuet kontatu gauza bat da zientziat buruz, nik jarri nuen martzan ikusteko zizan jarduera, eta badago, ikusi dugun grafikoan badago hilabete bat ez dena agertzen, justu dela direla 2019ko maiatza eta ekaina. Eta horregatik ez da ikusten ikergasten gorakadak zeren ez egon funtzionatzen. Eta zerretik ez egon funtzionatzen, zerbitzaleekin arrazoak izan genituelako. Eta hori oso erraza konpontzea zan 15 minutuko kontu bat, baina honek hilabete eta piku behar izan ditun, zeren lan honek asko eskatzen du eta gero lan txikitzuak egin behar dituzunean kostatzen du, eta ez duzu horrekan jarri nahi. Eta nik uste dut baita ere produkzio formalak horik daukala euskaran. Militantzia asko bizi dela, baina militantziak baita ere muga bat daukala. Eta koronavirusekin ikusi dugu. Orain hilabete hauetan denok jarri gara guzak egitera, nik adibidez egunero egonaz pilula bat, zientzia pilula bat ateratzen, guzak kontatzeko, baina baita ere egia da saturazio puntu batetar heldu garela guztiok. Zeren berriro ere, iruditzen zait militantziaz bizi garela eta borondate honez bizi garela ikerkuntzan orokorrean, eta, klaro, horrek muga batzuk dituela. Batez ere gogoz ezaudenean, eta ja bete behar bilakatzen danean. Baina ezin da gauzarik garrantzitsuena guzti honetan egin ditudan bide lagunak. Adibidez, gela honetan dagoen jendea, zuek ez dituzuek bestaldean zauden jendea, ezagutzen dagoen jendeak. Azken finean, ikerkuntzan aritzea, eta askotan ez dugu ez dela kurrikulum bat betetzea, baizik eta bizitzea. Eta bizitzea, kurrikulum hori betetzea baino askoz ere gehiago da. Jakin da, eta ikusita ze bide lagun ditudan, ni oso pozik nago eta gauetan oso ondo egiten dut lo. Eta nire filosofia da zientzia kohesionatzea bezalakoa da. Bakoitzak berukitu ematen dio, etxean eginda, maitasunez eginda, eta familia eta lagunekin partekatuta gozoagoa da. Zergatik? Horrela delako, bintzat nire esperientzia horrela delako. Nik ez dut honen izan nahi, ez dut izar bat izan nahi, nik bakarrik osako ondo egin nahi ditut, ez dut besterik egin nahi. Eta orduan, rebobinando. Zintzuk dira nire ustez gakoak amek, baina ez dira guztiak, eta zuei lan izango da beste gakoiek betere ateratzea. Nire ustez bintzat, ikerkuntza sistema funtzionatzen du, baina arazoak ditu, edo arazo batzuk sortzen ditu. Kritika zientifiko susmagarriak sustatu daitezke, batzuetan aldartea ez da osasungarria eta hori kontrolatu behar da. Eta euskarazko produkzioa ikusten dugu ez dela guztiz bermatzen. Kiliko lobeti olatuaren kolorekin bezala, olatuarekin sustratzen gabiltza. Eta hurbilketa osagarriek zientzia esanguratsua egitea baimentzen digu, aldartea hobetzen du, eta gainera euskaratzen dutzen dugu ikusten ikergazte. Ikergazte da adibitik onena. Gazteak bere egunerokoan dabiltzala beti agodiatuta, estresatuta eta bar, entzen dira ikergaztera eta superposik eritzen dira. Beti oso ondo pasatzen dute, beti azpimarratzen dutena da giroa. Ze giro dagoen, ze beste kontu bat dela. Eta hori zergatik da euren filosofia jarretzen duelako. Eta guk hemendik baduk hau ekarpen hori egiterik. Orduan, guzti hau kontutan hartuta, nire hipotesia zein da. Zientziak eta euskara bata bestearen arnazgune dira. Biak ustartzen direnean, sendotu egiten dira eta guzo moloiak lortzen dira. Hau da hipotesia. Nire hipotesia. Zer egin behar dugu orain? Edo faltzotu, edo faltzotu egiten ez dugun bitartean onartu. Zientzia aurrera funtzionatzen du. Eta hau esperimentu bat denez, aurrera jarraituko dugu esperimentuarekin. Eta zintzuk dira esperimentuaren frogak, zintzuk dira testak? Zuen iritziak, zuen bizipenak. Zuek zarete, hau mamituko duzenak, esango duzenak bai ala ez. Zuen bizipenak jaso behar ditugu, euren eta udako ikastaroen filosofia jarrituta, elkarrekin. Zuek beharrezkoak zarete. Gaur ez gaude fizikoki, kafe bat hartzen, baina virtualki egin dezakegu. Eta jasoko ditugu zuen iritziak. Esan dugu, sare sozialen bidez, baina baita ere norbaitek modu anonimoan egin nahi baldin badu, oker izango du.
eta guztiak jasoko ditugu. Iritzi guztiak beharrezkoak dira, zenen lurra lantzen duenarentzat da. Eta lurrak lantzen duena da ezagutzen duena lurrak zer behar duen. Zuek zarete, zientziek zer behar duten, hoberen dakizuena. Eta eskerrik asko pantailaren beste aldean egoteagatik. Galderak ditugu, ez ondo. Ez ondo. Bota. Nik ere kontatzen dut. Datu kuantitatiboak eman dira, euskarari dagokionean, badago zerbait esaterik datu kualitatiboei buruz, disiplinetatik harago, nola uste duzu egin zitekeela horrelako ikerketaren bat? Bai, galdera da zenbaki kuantitatiboak eman ditugula, ingumako datuetan oinarrituta, ez nasaiatuko zen bere denbora den. Eta orduan, modu kuantitatibotik pasatuta kualitatibora pasa gaitezken eta ikusi dezakegun. Edo zer egin daiteke. Alde batetik inguman jasotzen dira produkzioa, zaio kalitateari begiratzen, hori Marijek askotan aipatzen du, baita ere hor lanean egiten duten, iturri fidegarri batzuk daude, eta horien produkzioa jasotzen dira. Dauden datuak dira gaika. Orduan, zinpaktu daukaten eta begiratzea, ez dakit modurik dagoen. Agian, interesgarria da hori aztertzea, eta igual izan daiteke guk egin dezakegun proiektu bat. Ideia hona da. Berez, gertatzen dena da, momentu honetan inguma dagoen bezala, hori bintzat gaia bakarrik atera daitezke, gai konkretuak. Nik bildu ditut post handietan, baina gai konkretuetan ez dakit, hizkuntzalaritza, bakoitzen bai zerkatu daitekela, baina hortik gehiago ikusi beharko litzateke. Beste galdera bat ere badago. Bai, oso ondo. Noiz demonio hasiko gara presio egiten Euskal Herriko unibertsitateetan euskarazko argitalpenak baloratuago izan daitezen, adibidez, akreditazioetarako. Adibidez, hori da... Gogoratu galdera. Bai, pertsona batek esan digu, noiz hasiko garen presioa egiten Euskal Unibertsitatei eta batez ere akreditazio erakundei euskara minututzat hartzeko. Eta hori guretzat oso garrantzitsua da. Uste dugu, eta goinean susmoa da, eta galdera egin baldin bada, eta ikusiko dugu aste honetan, guztiok daukagun susmoa da euskara itortzen ez denez, ez da nahikoa produzitzen. Euskara itortuko balitz, euskaraz gehiago produzituko litzateke. Eta iratiziarrek esaten duen bezala, jardunaldi hau ez da bakarrik negar egiteko eta kejatzeko. Baizik eta proposamen konkretuak egiteko. Hemendik atera nahi dugu, zer egin nahi dugun. Eta lobby lan egitea baldin bada horietako ondorio bat, lobby lan egingo dugu hori horrela esateko. Zeren, komentatzen duena, bai, atzo egon ziren estatu espainol mailan, negarre egiten zientziak ez daukalako, zientziak ez dagoelako etorkizuna, bla, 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 oso ondo dago, kesatzea oso ondo dago, guzti gustatzen zaigu kesatzea, baina alternatibak eman behar ditugu. Eta hemendik alternatibaekin atera nahi dugu. Eta proposamen konkretuekin. Kasurik egingo ez digutela? Ez digute kasurik egingo, baina behintzat guk izango dugu gure manifestoa, oso horietan gauza ditan, eta presionatzeko jakiteko zer den behar dena. Hau bermatzeko, zeren beharmatu behar ditugu etorkizunean euskara eta zientziak, baina baita ikusita nola pandemia bat heltzen da, eta ez daukagu puta idearik ere zer egin behar dugun. Benetakoa, zientzia esanguratzua egitea beharrezkoa da. Eta euskaratik etorri albaldin bada, hobeto. Bai, beste galdera bat. Zergatik uste duzu ekarpen handienak giza eta gizarte zientzietan ematen dela? Bai, galdetu egiten didatea zergatik uste dudan, eta hori orduan nire iritzi izango da, zergatik giza eta gizarte zientzietan egiten den ekarpen gehiago euskaraz. Nik uste dut dela sistema batik. Osasun zientzietan eta zientzia esperimentaletan ohituta gaude ingelesez produzitzera, eta imaginatzen, eta aipatu dudan hasieran. Iaz, unitate digitalen jardunaldiak hasi genuenean udako ikastaroen hasiera ekitaldian, sentsazioa nukan baita ere giza eta gizarte zientziak horretara mugitzen ari direla, akreditazioak direla, eta bar. Zen azken finean, gauza objektiboak behar dira neurtzeko eta bar, eta agian arlo horietan euskaraz produzitzeak zuen tekabarik sortzen horri, baina zientzia esperimentaletan osasun zientzietan bai gertatzen da hori. Ez dago denbora guztiarako. Eta orduan egiten duzuna da lehentasuna eman puntuak emango dizkizunari. Zin da hemen arazoa, guztiok eredu horretara baldin bagoaz,
bakarrik puntuak emango dituzten gauzegitara bidatuko ditugula gauzak. Eta orduan, horretik berri aurreko galderarekin lotuta, ez? Euskerak puntuak emango baldin baditu, agian bermatu daiteke. Eta euskal moduan, zein da zure ekarpena zientziei eta egiten duzu zientziari? Euskaldun moduan egiten diodan ekarpena zientziei. Bueno, lehen kontatu dudana, ez? Imaginatu, zaudela nazioarteko lantalde batean, nun jendea txinakoa den, italiarra, tabar, eta zu gertzen zara, eta ez den duzu, bueno, pintxo bat hartzen dugu. Zer hartzen dugu? Nola? Bai, zeu zer hartu. Zergatik hartu behar dalako, ez? Deskantzatu beharko dugu, pentsatu beharko dugu, hitz egin beharko dugu, ez? Eta horrek beste mentalitateak apurtzen ditu. Zeren oso, jendeak oso barrenatuta dauka ofiziontan, ez dakit, igual, makina baten moduan egota, pum. Baina, kreatibotasuna behar dugu. Eta kreatibotasuna ez duzu pum ekin lortzen. Eta nire ekarpena beti izan da hori apurtzea. Nire kontatu aldizuet, iaz, Suedian egon nintzenean, claro, heltzen zara, Suediako unibertsitate batetara, norbaitek tesi bat defendatzara, nire tesi bat ikustera joan nintzen, eta tesiko eskerroanetan, nire zegokidana esaten zidana zen, eskertzen zidala, ezagutzen zuen ikertzaile jakintzuetan aritukoa nintzela, eta baita ere apalinetarikoa. Eta asko eskertzen zidala, emandako laguntza guztia eta harin egiteagatik. Zer hori oso euskalduna da laguntzea behar duenari. Eta mentalitate horriekin, ez? Bekoari lagundu, periferietatik periferietara begira egotea. Hori da egiten duguna. Eta nik bintzat beti egin dut ekarpen hori, eta lehen komentatzen nizuena. Nire ekarpenik handien esan da, nirekin lan egin duen jendeak, gero nirekin lagun izatea, jarritu dena izatea. Eta hori oso garrantzitsua da, ofiziontan, asko erratzen duen ofiziontan. Beste galdera bat. Zabitzate gaur topera, nire asko gustatzen, ditzakit asko gustatzen segalako. Bai. Bai, emakume zerbait aipatu denez, nortzuk egiten dute euskaraz gehiago? Emakumezkoek edo gizonezkoek proportzionalki? Ez dut begiratu. Bai, galdetu egin didate emakumei buruz hitz egin dudala, ea emakumeek edo gizonek egiten duten gehiago euskaraz produzitu. Egia da, inguman badagoela egilea, iten bakoitzari lotuta egilea, baina ez dut begiratu sexua. Karo, lehenengo izenak ikusi beharko litzateke gizonezkoak eta emakumekoak diren, gurutzatu eta orduan ez dakit, eta ez dagoen argi, bakizue, orduan ez dakit zehazki zuzenean ez baldin bada pertsona bat jartzen duzula horretara begira eta ez dakit zenbat erregistro dauden, ez dakit 20.000 erregistro dago zer dago inguman, ez dut goratzen zenbat, pilo bat dira. Banan begiratzen guztien emakumekoak diren, ez dakit, igual esko jarraitzari laguntza bat eskatzen dugu eta egiten dugu, ez dakit, taldera gilera eraman dezaket, baina ez dakit zenbakiak, ez dut, modu bat egongo da jakiteko, baina bintzat dauden guzti. Ainoak komentatzen dit ikergasten parekatuta daudela, parekatuta daudela, emakumeek pizkatzo bat gehiago, hori neurri bat izan dateke atzetik datorrena. Ziurrenik, ingumako erregistrikoak dinez, 60ko hamarkadetatik, ziurrenik ikusiko duguna da gure izearen kontua, ez? Hasieran emakume gutxi eta gizon asko, eta gero bera, eta gazteetan parekoa baldin bada emakumeek pizkatzo bat gorago, horrek esan nahi du, momentu honetan hortik egongo garela. Listo? Wow, gustora galditu baldin bazareten, posik. Txoi, sartu da beste bat. Ui, oso ondo, bai. Vale, gaur egungo publikazio ereduaren, JFR topera, beste albo ondorioa da inglesa ez den hizkuntzen alboraketa zientzian. Eredu horren inguruko hausnarketa abiatu beharko genuke, ez da? Galdetzen didate, ea ikerkuntza sisteman daukagun faktor impacto eta akreditazioetarako erabiltzen ditugun metrikein, horrek sortzen duena da, ingelesez publikatzera, eta horri buruz hausnarketa bat egin beharko genukela. Usune Martinezek esaten duen bezala, asko esatzen gara horri buruz, baina inoiz ez dugu ez egiten. Eta hori Holanda.
Azkenean jokoan guztiok gaudelako sartuta eta egiten dugu. Eta egia da beti gabitzela, ez da bidezkoa, ez genuke egin behar, baina gero ez dugu ez egiten. Baina Txabik esaten duen bezala, ez da oso ideia ona zure politika zientifiko guztia nazioarteko editorialen esku ustea. Eta hori baita ere askotan, ez da bakarrik zeo zer gure esku dagoen, baita ere nola politika zientifikoa nola esartzen den. Sistema perbertsua da, baina momentu honetan da daukaguna. Eta, claro, nik pentsatzen ez, honi buruz. Egia da, sartzen baldin bazarete harako lekuetara, gero eta gehiago beste hizkuntzetan agertzen direla aldizkariak, sartzen direla. Portugesez, errusieraz, txinatarrez eta bar. Eta inteligentzia artifizialarekin, garapenarekin batera, itzulpen automatikoekin eta bar, nik uste dut hau beste modu batetara bidatu izan daitekeela. Hau da, nik euskaraz publikatu, baina nola ditugun izataldekoak besteak eta bar, itzulpen neuronalak, inteligentzia artifiziala eta guzti honekin itzultzen gauzak, ingreserat itzuli daitezke automatikoak. Eta nik uste dut baita ere, agian irten bidea hortik joan daitekeela. Ez dugu eredua portuko, ez gaitezen engainatu, egin behar ditugun ekarpenak errealistak izan behar dira, tamales, baina adibidez hortik egon daiteke. Hori irten bide bat izan daiteke. Euskaraz publikatu, baina gero, inteligentzia, gero eta itzulpen automatikoak gero eta badago funtzionatzen dute, orduan, bagian hortik badago bide bat. Ez erdi bideko konpromesu bat. Listo? Bueno, momentu honetan, galderarik ez baldin bazaizu burutzen, ez da ez gertatzen, txiokatu, galdetu, momentu tekabola erabilitik, zientziak euskara, da zientziatek baita ere jarraitzen du tekabola hori, martzan jarri dut hori, zeren orain ezen dudana, gure orain zuen momentua da, eta hitz egin behar dugu. Zeren gauza egui buruz hitz egin behar dugu. Zeren horretik erronka oso handiak ditugu. Ikusi dugu, heltzen dela virus bat eta denan jartzen duela arlo askuztan. Ez bakarrik virologiari dagokion tartetzoa, guztian, kezkora jartzen duta. Zientziak bai eman duten neurri, baina ez agian hemen zezaketen neurri guztia. Alisto. Puntuazioan Marijek. Zer dio Marijek? Esker egitasmoan, Eusko Jaurlaritzako euskarazko doktorego tesi indatu bazen, emakumeak dira azken urtetan euskarazko tesi gehien egiten dituztenak. Bale. Hori esan dugu dut. Marijek ingumako arduradunak komentatzen digu tesikerreko erregistrikoetan, azkenengo urteetan, emakumeak direla tesi gehien defendatu dituztenak. Hori esan behar nuenan, Bai. Listo? Bale, edo orduan bakoitza bere etxan kafetxo bat hartzea, kafea hartzen zoazte, baina guk baita ere kafe hartu behar dugu. Bai, eskerrik asko. Bueno, eta, bai. Ederto, gaia botata dago bersolarientzat, orduan orain hasten da hilebeteko erantzunak, hilebeteko eztabaida, hilebeteko bersoa, ez? Dana bukatuko da, mainguru horrekin, uztailaren 18an, lerro bat zabaltzen dugu alde hortatik. Eta paraleloan, gaur hasiera ematen diogu, udako ikastaro zikloari. 17 ikastaro, 12 ikastaro eta 5 bilkura, martxan daude, izena emoteko garaia zabali dago, orain dauzkazue, eta hasten gara. 10 minutan. Bai, matrikula oso garestia da. 10 euro baino ez dira, bale? Orduan egingo dugu, jarraituko
dugu produzitzen material honak, elkarrizketak, ideia berria sortuko dira, kafe eta tortillen inguruan. Bale, besterik gabe, hasten da udako ikastaroen saioa. Bale?